Bai, egia da, esan nahet, dantza oso emakumeen sektorea dela, eta ez dakit areagotzen ari den edan mutila gutxiago dauden edo. Baina uste como profesional munduan, emakume gehiago gaude, eta horrek egiten du gizonek aukera gehiago ukitzea hemen ere. Orduan horrela islatzen da. Inbitatzen dut gizonek ere dantzatzera. Baina hori nabarmena da dantzan ere. Naiz eta izan sektore feminizatu bat. Iruditzen zaite, Bai, guztiz. Hori bizitu dugu, ez profesionalizatzen zeganean, audiziotan edo sortzaileak ere. Edo botere posizioan dagoen hortan gizonezko postua. Postuetan gizon gehiago ere egotea, ez, eta frustrazio hori igual. Eta bestea, nik uste dela ere hezkuntza arloko zerbait. Eta uste, eskolek eta ikastolek hartu beharko luketela ere responsabilitate hori musika egiten den bezala dantza egitea. Ez da hain arraroa, ez? Eta beste herrialdetan egiten da. Eta nik uste horrek ere lagunduko lukela, azkenean da praktika bat, eta daude ikasketak ere azaltzen den dantzak duen onura ere, ez? Edade txiki batetik praktikatuta, baina... Eta horrek ere reperkutitzen du lehen esan dugun dantzagarekin eta ulertzen lema horrekin.